Eta gaurkoan ilustrazio kontuak izanen ditugu, horretarako sari eixente jaso dituen Maite Mutu Berria dugu, arratsaldean eta ongi etorri. Arratsaldean. Bueno, konta eguzu Maite, noiz hasi zinen ilustrazio munduan, dagoeneko ja liburu batzuk ilustratu dituzu, ezta? Bai, ba, zehazki urtea ez dugu gogoratzen, baino orain dela 7 urte edo horrela, ni ikusentzunezko munduan lan egiten nun, eta lan utzi nun ilustrazioa ikasteko. Beti danik margotu izan dut etxean, eta esan nun, bueno, orain hau egin nahi dut, liburuak ilustratu nahi ditut, eta ikasi egin nuen, eta ordu danik ba, lanean, pixkanaka, liburu gehiago egiten, zen aurretik publizitate munduan edo lan egiten nuen gehiago, eta geroz eta literatura munduan murgilduago edo. Zer gehitzen dizu atentzioa ilustraziotik? Aipatu duzu ez, etxean betianik egin izan duzula, baina noiz erabaki zenuen honetara, ez, dedikatu nahi zenuela, edo honetan lan egin nahi zenuela bintzen? Ba, batez ere, ba, komunikazio mundutik netorren ez baita ere, iruditzen zaite ilustrazioa, badela komunikatzeko modu polit bat, zeren hitzez gainez, ba, irudiekin kontatu dezakegu, eta horrek asko erakartzen ninduen, eta baita ere, ba, margotzeagatik, edo nik neukan lana bazen produkzio lana, eta azkenean ezen oso sorkuntza handirik egiten, ez? Eta orduan sortzeko grin hori neukan edo, eta ikusi nuen hau zela bide, ba, gutxi gora bera erraza niretzat. Bai. Zer egin zenuen honetan formakuntza jasotzeko? Ba, hasieran Madrilen bizi nintzen, orduan, eta ilustrazio ikasi nuen hango eskola publiko batean, orduan 2 urte egon nintzen buru belarri horretan, eta gero egin ditut tailer asko, ba, 3-4 eguneko tailerrak, eta ba, gero ba, mundu horretan sartzen zarenean jende asko ezagutzen duzu, eta ba, haiengandik ere asko ikasi dut. Bai. Zein da zure estiloa? Estilo aldatu egiten da liburuaren arabera? Ba, horitzen naiz, hasi nintzenean ilustratzaile batek esan zidan. Oso garrantzitsua da estilo bat izatea eta horrek jendeak zu estilongatik ezagutzea. Eta hasi nintzen eta nik ez nuen estilorik aurkitzen. Eta ba, orain lasaitu egin naiz, nik uste estiloa edo ba, nolabait ikusi egiten dela, baina ez dela behartu behar. Eta nik azkenean gustatzen zait ipuin bat jasotzen dudanean, ipuin horrek eskatzen duena egitea. Eta orduan asko aldatzen dut liburu batetik bestera nire estiloa. Egia da, ba, kolaxa asko erabiltzen dudala, ba, argazkizarrak eta olakoak, baina banabil azken aldian ere pixkat aldatzen, eta gustora nago baita ere, aldatzen dudanean. Bai. Ba, duzu norbait ezagit inguruan, familian edo mundu honekiko ezagit harremana eman dizunik edo nunbaitetik eredatu duzu hori? Ba, harremana hola zuzena ilustrazioarekin ez, baina egia da nire etxean beti eskulanak egin dira, nire amak margotzen du, nire aitona zurgina zen, orduan beti ikusi dut etxean ba, eskuz gauzak egiten eta niri asko gustatzen izan zait hori baita ere. Horrek lagunduko zizun ere, ez pentsatzen du. Bai, bai, bueno, etxean beti denbora pasa zerbait egiten egoten nintzen eta okay. Bai. Osambi. Ilustratzaile kutxunik baduzu? Ba, baditut asko. Beti esaten dut niretzat Elena Odriozola, euskalduna, ba, berezia dela. Berarekin gainera kurtso bat egin nun, eta bere ezakiz, sensibilitatea edo kontatzeko modu ez da bat ere zuzena, oso ba, ambienteak sortzen ditu, eta hori asko gustatzen zait. Gero, ba, Javier Zabala, Isidro Ferrer, estatu mailan ere ba, asko gustatzen zait. Bai. Erresa da lanbide bezala, honetaz bizitzea. Bueno, ba, ni zortea izan dut hori, hasieran publizitatean lan egiten nuen ez, ba, nolabait asko ikasi nuen horretan, azkarra izaten, eta gutxi gora bera ba, aurrera tera nintzen horrekin. Eta orain, ba, literaturaz bizitzea zailagoa da, baina ba, banabil. Baina, ez eta ez da gutxi gara. Ez, hori da, hori da. Oso, zure lana burutzeko zer da kontutan hartzen duzuna edo zertan oinarritzen zara? Ba, nik gustat
bueno, denetarekin behar da, baino ipuin bat irakurtzen dudanean zerbait esan behar dit ipuin horrek, ez? Edo berehala nire buruan irudi bat agertu behar zait. Eta orduan asko eta asko irakurtzen dut ipuina, behin eta berriz, eta bozetuak egiten ditut, eta saiatzen naiz ilustrazio guztiak lotzen duten ari bat bilatzen. Eta ari hori aurkitzen dudanean, ba, ilustrazio bakoitza landu egiten dut. Eta gustatzen zait istorioak izatea, ba, nolabait niri lekua uzten didan istorio bat. Zeren badaude istorio oso deskriptiboak edo, eta batzutan ba, horrek ilustrazio oso deskriptibo bat egitera bultzatzen zaitu, eta niri gustatzen zait ba, testua alde batetik joatea eta ilustrazioa ba, beste zerbait erakustea. Eta orduan ba, hori kontutan hartzen dut. Normalean ze tresna erabiltzen dituzu? Ba, denetarik, digitalean asko lan egiten dut, eta gero ba, arkatza, nire lan egiteko modua bada ba, hori kuadernoan bozeto asko egitea, eta gero bozetu horiek lantzen ditut ba, eskuz arkatzarekin, eta gero guztiak eskaneatu, eta normalean ordenagailuan guztia montatu egiten dut. Bai. Eta guztia horretan ikusi duzu zure buruaren bilakaera, ezagite, antzeman duzu zer aldatu dela? Bai, ba, orain dela urte batzuko lanak ikusten ditudanean, ba, gauza batzuk gustatu egiten zaizkit, eta beste batzuk ba, hobetu ditudala ikusten dut. Eta gero, ba, nabil azken aldean, ba, ba, eskuz gauza gehiago egiten. Eta pozinago horrekin, zehon gustorago lan egiten dut eskuz, baino digitalak ba, ematen dizkizu aldatzeko aukera asko, eta orduan nik uste azken aldean nire marrazkiak ikusten direla eskuz egina badaudela edo. Eta hori agian izan da gehien aldatu dudana. Uste duzu ilustrazio mundua asko aldatu dela ba, digitalizazioagatik, ba, horrek eragin handia, ez? Bai, eragin handia izan du, eta gauza asko ikusten dira digitalean egina, baina nik uste gero gehien nabarmentzen diren gauza normalean eskuz eginak direla. Gero digitalak ematen dizu, ba, eskuz egin duzun hori, ba, konpontzeko edo beste buelta bat emateko aukera, baina berez eskuz egindako gauza asko ikusten dira, bai. Hori horrek ugaldu lehentasuna gaur egun ere. Bai, zen azken nik uste, baino arlo guztietan, ez? Ikusten dugu eskuz egindako gauzak, ba, nolabait balioa berreskuratu dutela gaur egun. Bueno, ikusten da lana primeran egiten duzula, izan ere sari asko eman dizkizute, eh? Bueno, hasieran hasita nahiko, bueno, urte batzuk pasata, baina irabazi nuen Etxepare saria, Leire Bilbaok idatzi zuen Gerrak ez du izenik liburua, eta elkarrekin album ilustratu egin genuen, eta sari horrek ba, eman zigun nolabait hasteko edo liburu album ilustratu munduan hasteko aukera. Eta orduan gainera Leirerekin elkar ezagutu nuen liburu hori egiterakoan, eta aurrera jarraitu dugu elkarrekin lan egiten. Orduan gero beste sari batzuk jaso ditut, baino izan dira beti pues ate txiki bat irekitzeko aukera edo. Ikusten duzu sariek laguntzen dutela lanbide honetan? Ba bai, hasteko niri aukera asko eman dizkidate. Gero pena da batzutan iruditzen du sariak direla publikatzen hasteko aukera bakarra, baina bueno, zeren gero baldintzak askotan ez dira oso onak, eta saria bada pues baldintza horiek hobetzeko aukera edo. Bai, badirudiagian, ez? Sariak irabazten ez baldin badituzu, ba oraindik bidea zailxeagoa. Hori da, bai, zailagoa da. Zeren ez ezagutarazi egiten dizut edo ordun ba saririk gabe hastea da, ba posiblea da oso ona baldin bazara, baina gero ezagutera emateko, bai. Euskal Herrian, bueno, hainbat urte eman dituzu Madrilen, Euskal Herrian ilustrazio munduan nola ikusten duzu? Ba, asko publikatzen da Euskal Herrian, bai. Ba, daude argitaletxe handiak, ba, literatura, aurrentzako literatura asko egiten dutenak, euskeraz, eta gero badaude beste txiki batzuk ere, eta urtean nik uste liburu asko argitaratzen direla, bai. Beraz, alde horretatik, balorazio positiboa, eh? Bai, ni pozik nago, zeren alde horretatik lan asko daukat Euskal Herrian, bai. Bueno, primera. Azkeneko liburua argitaratu duzuna,
honek Lizardi saria jaso egin du berriz ere, ez? Leire Bilbaorekin elkarlanean aritu zara, bai. Eta liburu saritu hau ere ilustratzeko aukera izan duzu. Zein da liburu hau? Ba, Pikondoaren balada Leire Bilbaok idatzi zuen eta bada gerra garaian kokatuta dago eta bere protagonista Lukasek erabakitzen du ez dela Pikondotik jaitsiko, zuhaitzetik jaitsiko. Eta orduan ba oso ipuin sentibera da, gerra garaian edo amnistia egiten duen pertsona baten historia da, baina horretaz gain ba euskal baladen baladen letrekin ere jolas egiten du, naturaren garrantzia oso handia da eta ba oso historia polita. Nolako izan da zuretza liburu hau ilustratzearen? Ba, plazerra. Leire bere idazteko modua asko gustatzen zait, baina gero bere izaera ere izugarri zen, berak normalean bere ipuinak ematen dizkit eta gero askatasun osoa ematen dit. Orduan oso prozesu polita izan da, zen hori, esaten nizun bezala, behin eta berriz irakurri nuen ipuina, eta nik hortik hartu dut, ba, niri gehien, atentzio gehien edo gehien ukitzen zidana, ez? Eta orduan ba, naturarekin asko jolastu dut, eta ba, niretzat liburuaren protagonista bat Pikondoa da, eta orduan Pikondoari garrantzi handia eman diot. Eta orduan naturaren zikloarekin, kolorekin, ostoekin jolastu dut. Beraz, aurkitu zu inspirazio iturri nagusia naturan, bai. Liburu honi dagokionez. Bai, askotan hartzen dut iturri bai. Bezala, eta honetan zehazki, bai, egon naiz hilabete batzuk, ostoak eta zuhaitzak marrazten, bai. Osongi. Bueno, Maite, mila esker, zorionak lortu duzun guztiagatik, zuei. Eta ongi izan. Eskerrik asko.